Hernanin gaude Orona Ideo Campusean eta gaur PBL Day edo PBL eguna egiten ari dira. PBL proiektuetan oinarritutako metodologia erabiltzen du. Hainbat ekintza antolatu dituzte eta horiek guztiak gaurko erreportajean laburbildu ditugu. Egia da, oso programa esango nauen, kompletua, Azkenean egiten dien 500 proiektu horien, selekzio bat erakutsi da, 32 proiektu. Helburua nolabait da gure metodologia elementu esango nauen zutabe importante bat erakustea, PBL. PBL Day izan da aukera izugarri polita, nolabait enpresa giro batean edo berrikuntza giro batean unibertsitateen protagonista da ikasleak hemen egun polit bat pasatzeko eta erabat logikoa da nolabait kolaborazio hori unibertsitatearekin. Goizean zehar ikasleek beren proiektuak aurkeztu eta haien defentsarako aukera izan dute. 3. mailan inginuen urteoseko proiektu bat, eta zan erreskateko robot bat bezala inginiola, eta helburu nagusitza zan eskaiarak ibasitxoala. Neurri zehatz bateko eskiarak eta denbora batian. Lehenengo seiekoan inginuen parte teorikoa eta dana, diseinua, kalkulo guztiak, eta bigarren seiekoan zentrau ginean fabrikazioan. Helburua izan da musika entzun ahal izatea altabozetik, muikorretik abidez musika sartuta, bi altabozetik entzutea. Karaokea normalen 3 sarrera dauzka, bata MP3-arentzako, mobilarentzako, erabiltzen den aparatu batentzako, beste bat gitarrarentzako, eta gero beste bat mikrofonentzako. Irtera aukeratuz jarri dezakezu irtera karaokea daukena, eta gero directamente mezklabeak bakarrik itxeo eta dena aitzea. Nagusiki bi gauza saritu ditugu, bata zorroztasun metodologikoa eta bigarrena da ia aurkezpena, nola saltzen duten egindako produktua edo emaitza edo proiektua. MathWorks munduko liderra da ingenieritza eta zientzien industrian kalkulu matematikoetan. Urtero unibertsitate bat aukeratzen du eta urten Mondragon Unibertsitatea aukeratu du PBL metodologia berritzaileagatik. Nik usten dut, gaurko egunean ikusi ditugun proiektua garrigarria direla, geroz eta urtez urte maila teknikoa hobetzen dijoa, baina gero maila teknikoaz gain badaude beste erronka bati aurre nola egin, eta gero ikusgarria da baita ere ikasleek nola aurkezten dituzten eta nola defendatzen dituzten bere proiektuak. Goizeko 7:00 11:00 bitarte Gaztea Irratiko Dida saioa zuzenean egin dute denen ikusmenerako. Gero Joseina Etxeberriak hitzaldi bat eman du irratiari buruz. Guk beti estudio txiki batean ari gara, hola burbuja batean arituko bagina bezala aritzen gara, eta aldiz jendaurrean aritze honek sekulako feedback bat ematen digu, ezta? Joseina Etxeberriaz gain, Eli Pinedo eskualoiko jokalaria, Montxe Putxe bere entrenatzailea, Julen Hernandez youtuberra eta Gaizka Garitano Eibarko entrenatzaile ohia ere hizlari izan dira. Egia da, proiektu bezala eta mugitzen den persona kopuru guztia, bai da importantia eta merezidula espositoriak, ikasleai errekonozimientua baita ematia, egiten daurien esango nauen aportazioa, eta niztot programa guztia oso kompletua dela, eta bai, seguro datorren urtean berriro gaudela hemen.